Solasaldirako tarte bat, ordu erditxo bat, Joseba Sarrenaindiarekin. Joseba Sarrenaindiak ez du aurkezpenik behar gure artean, bere obra eta bere bizitza, zentzu hortan, bakarra. Esaten nahi nintzen, Joseba Sarrenaindiak ez du gure artean aurkezpenik behar, bere obra eta bere bizitza bakarrak dira eta ezagunak zaizkigu. Eta horregatik, hori itzela da gaur gure artean eukitzea. Solasaldi hontarako, eta gaina daukagu aitzaki ezin hobea, ze oraintxe aurkeztu berri da, liburu ikaragarri hau, da munduari bira eman zion ontzia, ezta? Mundu biraren 500 garren urteurrena eta, ara, gure hizlari hoberenak idatzi du gure historia ederrena. Datozen 20 minututan edo liburu honi buruz arituko gea, eta hitzaldi honi elkarrizketa forma emango diogu. Hasiko naiz galdera batzuk eginaz, eta gero beste bukaeran 10 minutu edo irekiko dugu zuek galderak egiteko. Lehenengo galdera egiten hasi aurretik ordia, Joseba, permitituko jazu anekdota batekin hastea, ze larunbat arratzaldean Josea Zurmendi deitu zidan, liburua irakurtzea bukatu zula esateko. Eta zuri esateko zema gustatu zitzaion. Claro, Jainkoak deitzaizunean telefonoz, berehala kuaderno hartu, boligrafoa, dena apuntatu nahi nun. Eta hitzez hitz jasotzeko ze esan zidan, ezta? Eta esan zuen liburua oso ederra dela, erraza, baina ez arina, eta justu horrek gogorekarri zidan astebete lehenago baita ere Pruden Gartziak liburu honi buruz zer esan zidan, ezta? Prudenek liburu hau Printze Txikiarekin konparatzen zuen, klasiko hori. Baita ere nerabeentzat idatzita dagona, baina helduentzat dana, hausnarketaz josita dagolako, ezta? Eta Printze Txikia bakizue Salvador Garmendiak karri zula euskerara, euskera zoragarri batean dago idatzita. Eta hori, badaudela hausnarketa asko liburu honetan, askatasunari buruz, ez da mundu bira bakarrik da, jainkoari buruz, traizioari buruz, emigrazioaren gaia lantzen da, diruari buruz, beraz, oso liburu, nolabait, kompletoa da, erraz irakurtzen da, baina errota martxan jartzen laguntzen du edo martxan jartzen du berehala, ezta? Biek gauza bera esan zuten, baina Josek zerbait gehiago ere esan zidan, eta apuntauta daukat, eta horregatik esan dizuet hitzezit, esan zidan, harrigarria da zenbat dakien barkuei buruz, detaile guztiak, historia bera ere bai, nundik abiatu zian, nun gelditu zian, nola deskribatzen duen gauza guztiak, ezta? Historia gogorra da, esan zuen, baina divertigarria egiten da, irakurketa. Eta aipatu zuen baita ere, hizkuntza harrigarri zehatza erabiltzen dula liburuan. Txopa, branka, mesana, belazurrun, boga eta alakoak, ezta? Orduan, Jose liluratu duna edo da Josebaren erudizioa eta zehaztasuna. Relato hau egiterako orduan. Orduan, lehenengo galdera hau da, liburu hau zer da, transmisio ariketa bat, badago zerbait transmititzeko nahia, erudizio horrekin eta zehaztasun horrekin, edo gehiago da hausnarketak provokatzeko dispositibo bat, erreferentzia guzti egin. Orduan, zure hitzetan, liburu hau zer da? Historia kontuetan, ipizkaute, arraro nagomen 16. mendeari buruzko zer batean, ze ni historia asko interesatu zait, baina sasoi konkreto batekoa, eta da O'Donnellek Marrokora espedizioa montatu zuenetik, osea, Kubako gerra hasi zen gero, bigarren karlista da, Kubako bigarren gerra amerikanoekin, Sabino Aranaren historia, gerra zibilaren arte, 19. mendearen erditik, gerra zibila arteko historia interesatu zait, eta horretaz daukat, zozer esateko ez. 16. mendean
bueno, idatzi du liburu pixka bat knife edo hau, ba, ez jakintasunetik, ez da. Eta, bueno, ba, bidaia horri buruz, ba, bueno, irakurri dudana testuetan etorit, baina ez jakintasunetik idatzi dut, eta forma aldetik ere forma hori eman behar izan dioz, nik azken baten autore modan egin dudana da, gaur eguno bi getariarren, bi neskaren elkarrizketa grabatu, ez? Amona eta hilo umearen arteko elkarrizketa bat antzinako gauzei buruz, ez da? Eta hori pixka bat esan nahi dut, liburu nahi badela eta historia nonbait dagoela, ez da? Historia horri buruz, ni jartzen ez, ez jakinaren lekutik, ez da. Naif edo ez jakinaren impresio hori ez da mozorro bat, benetan galdera pertinente batzuk egiteko bidaia deskribitzen zoazen puntu guztietan. Bai, bueno, lehen aldetik transmisioa, bueno, nire ustez arazo handi badaukagu Euskaldunak eukindugu beti, ez da? Badaukagu gainean, daukagun ez bezala estadu bat, gutxien beste bat alboan, estadu fuerte bat, eta indar militarrak geure dituzte, bankuak geure dituzte, diskurso mailan ere dominazioa itzela da, ez da? Eta historiaren relato edo denadako hori, gu bestadu horiek inposatzen digutena izan da, ez da? Eta gai horrek asko arduratzen hau, ez? Eta, bueno, gure aitamek ni pentsatzen, ez dakite historiaz ezerrez, bueno, Franco tokatuz, gerra ostea tokatu zaielako, baina, bueno, nion bueltatu naiz ikusten dut gaztek ez dakitela ezerrez, desaie Franco tokatu, ez dakit ze tokatu zaien, mobila edo, baina amnesia historiko batetan bizi izan gara Euskaldunak, betidanik, ez da, eta niretzat, importantea da historia egitea gure ikuspegitik, ze bakoitza bere ikuspegia kontatu behar du, ez da. Eta gu estaduaren ikuspegia asumitzea izango litzateke gauza absurdo bat, ez? Baina gure historia, da gero gure historian ikusi dut, normalki, herri zapalduetan gertatzen danez, bueno, ezintasunaren kontra, ezin da gauza handirik egin, da orduan sortzen dira errelato pixkat arraroak, albak aipatu du apur bat, batzutan errelato zerak sortzen dira, eta orduan Euskal Herrian landu da historia, hola, sektario bat, historia ez dakit oso zer bat, ez da? Eta ni faltan botatzen dut, hori, Euskaldunek historia egitea, da beste gauza asko egitea, ez da, politika egitea, Euskaldunak bere burua sujetotzat hartuta, ez da. Eta nire ustez dana egiteko daukagu politikaren alorrean, historiaren alorrean, da gauza guztietan, ez da. Historiaren alorrean herri guztietan ikusi dut ni, badaudela divulgazio historikoko aldizkariak Frantzian pilo daude, Espainian pilo daude, historia kontemporana. Euskal Herrian ez dago, dauden talde moduko batzu daude historia eginez, Navarralde ez da gizar, da historia eta gero daude talde asko, revista asko lokalak, ez dakit, Durango aldeko historia, astola deitzen da, ez dakit, Laudio inguruko revista on bat, eta baina Euskaldunek komunitate moduan ez dugu historiarik bat ere landu. Da, ateatzen diren gero gauza asko, dira gauza sektarioak, eta orduan ni transmisioaren problema
Nire ustez evidentea da, historian, da dena dago egiteko, eta, baina, klaro, ni gai horretaz adibidez, transmitidu bai, baina holako gai baten aurrean dominazioaren historia, nire ustez, gainean daukagu, eta ejertzito espainola bezala. Ejertzito espainola ezin du gainditu. Eta historia berdin, da Elkanoren figura hori, monstro bada gainean daukaguna, eta horren kontra bazin da. Orduan, nire jarrera bintzat pixka bat da destituyentea, ez da? Herri bezala, daukagu Euskaldunak izan beharko nuke obligazio konstituyente bat gure burua antolatzeko eta autodeterminatzeko, baina gainean ditugun botereekin egin dezakegun bakarra, edo ni bintzat ikusten dudan posibilitate bakarra da, destituyentea da. Eta ni adibidez interesatzen zait, 19. mendeko historian, 20. mendekoan, baina 16. mendekoan, monarkia hori zalantzan jartzea, ejertzitoa, botere militar hori. Gaur ipini telebistat ematen du eta dela itzelesko ejertzito zerbait. Eta ni ustez falsifikazio bada, ez da, daukagu botere militar erraldoi bat gainean, ez da, eta ematen du, gaur egun, ematen du, ejertzito espainola dela la Sierra de Gredos, ez da, normalizatu den gauza bat, naturarekin berdin dudana, Guardia Zibila ematen du, Guadiana ibaia dela. Ez normala eta naturalizatua, eta nire ustez historia importantea da, hori konstiente egiteko, ze botere ditugun gainean, ez da. Eta orduen alde horretatik nire saio hau bentsa da oso destituyentea, gainean ditugun boterekiko intentzio destituyente batekin, eta humorean oinarritzen da, ze, claro, ejertzito espainola edo monarkia, arrazoi serio guztiak esan dira liburutan mila bider etori, baina, ja gelditzen dana da pixka bat humorea eta hori, ez, naiztasun batekin baizik edezin da hori tratatu, ez, hori da. Beraz, transmisio ariketa bada, baina transmisio era oso baldintzatuta dago dauzkagun testu inguru konkretuekin eta orduen umorea, hausnarketak, beti transmisio kritiko bat edo behartuta gaude gauzak kontatzea eta nola kontatzen ditugun rebisatzea denbora guztia, ez da? Nire ustez, erlazio gu Euskaldunak kapare lehen esan da hemen, ez? Noble edo kapare edo persona autodeterminatu moduan aurkeztu gure burua, baina da ideologia kompensatorio bat, ez? Ez daukagu botererik, ez gara ezer. Politikan, ez militar, aldo militarrean, ez ekonomikoan, da komunitate baztertu bat. Estatuek pentsatzen dutena, negatuko garela egunen batean, da utziko dugula gure hizkuntza eta gure autodeterminazio borondate hori nekadura utzagatik, ez? Hori da Estatu Espainia pentsatu duena antzinatik, gaine hori teorizatuta dago eta idatzita dago leku guztietan, ez? Eta Euskaldun askok asumitua, Unamunok adibidez, edo beste jente askok, ez da? Eta, egoera oso asimetrikoa da, gu ezin gara momentu askotan pentsatu da burruka bat egin dezakula Espainiaren kota, ezin du burrukarekin, indarrak guztiz asimetrikoa dira. Egin dezakegu terrorismoa edo humorea edo elefante baten aldean gora euli bat, ez? Nikolan ikusten dut behintzat adibidez, liburu honekin ez dut uste pretenditu dezakegunik diskurso ofiziala zalantzan jartzea edo.
Bai, asimetria horiek, handia eta txikien arteko dinamika horiek eta justu 16. mendea eramate gaituzte, bueno, pues, nola daite, imperioen edadura atlantikoa, eta imperio espainola, eta imperio portugesa, eta horrazten dira, no, indarra hartzen, eta hor, nola daite dago, kontzeptu bat, itzaldia, bueno, zure itzaldiari jarri dioguna mundu handia, ez da, mundu handia, azken finean da, garai horretan konturatzen hasi zialako mundua, liburuan agertzen da bezala, munduaren tamaina handiagoa dala, baina baita ere handien mundua bihurtzen ari dalako. Eta orduan, hor txikiek, no? Handien artean, zein norabide edo zein jarrera hartu, orduan hasi behar dutelako erabakitzen. Orduan, mundu handia, handien mundua, 16. mendeak, ja, norabide bat markatzen du, eta gu ere, Euskaldun bezala, kokatu arazte gaitu, geopolitika, testuinguru geopolitiko horretan, ez da? Oso garbi, Carlos Bosgarrenak adiz, 200.000 lagun mobilizatu zitzaken bere ejertzitoan, eta hemen, bueno, pues, 70.000 lagun bizizian. Beraz, zaharrak, umeak, berdin du. Orduan, arrasatu zezaketen hau, eta bertako euskaldunak oso konstiente zian hau arrasatu zezaketela. Baina, orduan txikiaren estrategia, bizirauteko estrategiak, zeintzuk dira, ezta? Garai horretan hasten dira. Gero, nire ustez horre paradoxak edo izjokoa ematen du handia txikia, nire ustez mundu biraren kontestu horretan mundua txikitu egin zen. Txikitu egin zen ze zentzutan kontrolpean gelditu zen, ez? Errege biren kontrolpean, ez da? Eta ja mundua, bueno, ja jabe dun bihurtu zen. Eta txikia bi erregeren eskuetan gelditu zelako. Eta beste aldebetik, hasi zen txikitze prozesua, txikitu apurturen zentzuan ere bai. Hasi ziren mundua herri apurtzen, ezta? Eta orduan, nire horregon zen beste prozeso bat oraindik ere jarraitzen duena, da kolonialismoarena. Nire ustez, bueno, badagor novela titulu bat oso interesantea, Ciro Alegriarena, el mundo es ancho y ajeno. Ezta, hori da novela bat, Perun gertatzen da, indigenen komunidade batean, eta heltzen da lur jabe bat, eta, bueno, arazo greba, bueno, botatzen ditu indioak bere sorterritik, komunidadetik, eta alde inbar dute. Eta jabeak esaten die, bueno, lasai zuek, bueno, jabeak edo hango, lasai, ze mundua zabala da. Eta indio batek esaten du, bai, mundua zabala da, baina ez da gurea. Gurea zan espazio hau, gure bizilekua. Da mundua, bai, zabala da, eta uste prozesu hori, 16. mendean hasi zenean kolonialismoarekin mendetan areagotu zena, batez be 19. mendean, eta gaur, bueno, ez dago, ustea besterik mugatan dagoen arazoa, ez? Eta hori, hori da egoera, ez? Mundua zabala da, denon mundua da aparentemente, baina ez da gurea. Orduan botere batzuk inposatu dira, eta nire ustez jendea munduko biztanleen gehiengoa, nire ustez gehiengoa da, dago boteretik aparte bezala, eta orduan bizi mundu habitable batetik botata bezala, ez da. Norbaitek hitza hartu nahi du edo galderaren bat egin nahi du, ziur nago batek baino gehiago ja liburua irakurrita daukazuela. Aukera hau aprobetxatzeko. Ez dela, bueno, zai gauden bitartean, beste galdera bat egingo diot. Liburu hau oso zurea da. Esan nahi, hor badaude esaldi batzuk liburuan zehar, no?
jaioterria ez da leku ona ies dabilenarentzat. Hori badakigunok liburu hau nork idatzi du, esaldi horria beste dimensio batea eramate gaitu, ezta? Eta horrekin batera, liburuko protagonistak edo gure relatoak nola eraiki behar ditugun, da Elkano bera da protagonistetako bat, gero dago Ontzia, izenburuan bertan ja protagonismoa hartzen duna, baina gero daude beste personaje batzuk normalean ez dutenak protagonismo hori hartzen, ezta? Mundu bira kontatzen danean. Eta bat da, bueno, pues, Enrique esklabua edo Enriquillo, no? Eta gero, pasarte osoak daude, ez dana bidaia bertakoa, baina bai, bueno, lotura zuzenak dauzkana, Jimmy Button edo Xanti Botoi, ezta? Orduan, mundu bira kontatzerakoan protagonismoa hartze dute, normalean protagonismoa hartze ez duten pertsonaia batzuk, ezta? Nolait Elkano edo Elkanoren parekoak, eta gero, bueno, pues, erregea tratatzen da umea bezala, Pigafetta ez da aipatu ere egiten, Magallanesek badauka nolait, bueno, pues, enkarnatzen du posizio konkretu bat, orduan, nahiko nabaria da zuk idatzitako liburua dela. Orduan, lotura hori, zure biografia eta liburuen artean, nola irudikatze zu edo nola ikusten duzu? Bueno, ez dakit, personajei dagokionez horre, nire ustez horre Pigafettak, eta gero Zweigek aukera ona egin zuten, eroe positibo, heroikoaren ikuspegitik, nire ustez hor protagonista benetakoa Magallanes da, ezta? Bai batak eta bai besteak, Elkano ez dut aipatu ere egiten. Elkano kapare esan bere buruarentzat, baina esan eroe izateko personaje bat. Eta nire ustez bai batak eta bai besteak eroe positibo baten bizitza eta kontatu behar zuten da, eta zera. Eta niri interesatzen zait, niretzat monarkia gaixotasun bada, humanidadearen gaixotasun bat, eta erlijioa bezala. Nire ustez pentsatzea, orain arte pentsatu duen bezala humanidadeak, jangoikoaren providentziaren arabera bizi garela, jangoikoak esaten digula, zer ditatzen duela zer, nire gaixot, parkatu, baina gaixotasun mental bada nire ustez. Eta gaixotasun horre dominatu du gizartea, orain gutxira arte, ez? Nazio konzeptua, soberania popularraren ideia nire ustez, aurrapen handia da, horren kontra egin duelako batez ere, ez? Providentzia divinoaren da erregetzaren nire ustez errege monarkia mantentzea Espainian gainera egitura demokratiko bat baliz da gaixotasun horren jarraipena, ezta? Eta orduan, nire uste dut, hau mutil hori 17 urteko mutil bat esan zazio horretan, berama Juana la Loca esan, zeo zergatik izendatuko zioten, da orain, eske ez da, bueno, nire ustez ez du historia egiteko ere ematen monarkiak, ez? Da gauza komiko bat, da autoparodia bada, da jarraitzen dugu, da jarraituko dugu, ez dago zera, ez? Bueno, beste ikuspegitik, beste personaje eta ez galdetu, beste personajeak, nire ustez hor, eroe positiboa Magallanes da, idea badaukana, eta botere personal, da hori energia personal, guerrero, ez dakit zelan kalifikatu, machista, da dominatzaile horrekin, mugitzen dan personajea, ez? Literatura klasikoaren eroe tipikoa.
beste personaje gehienak, nire uste hor doazen marinel gehienak gixago batzu dira, bat zozegatik eskapatzen dabiltzanak nik irakurri dudanagatik, eta da Elkano bera, bueno, erregeari zor dio ez dakiz zer, bueno, erdi kondenatua dago, gero eriotzera kondenatzen dute zerean, eta desobeditu egiten du, buelta emateko, baina desobeditzen du, bere burua salbatzeko, osea, beti dago harrapatuta desgraziaren artean da aukeratzen du irtenbidea. Ez da eroe positibo bat, ez da hola ikusten du nik. Eta orduan, ni esplikatzeko orduan, ze esplikatu daiteke beste era batean, hartu personaje bat eta bere eritziak. Ja, bueno, ni ez dudan ez ezagutzen, eta onartu dut, ez dakidala Elkano nordan zer nahi duen, ezta? Gaur pixka bat ikasi dut zerbait, ez, bere munduaz. Baina nire konzeptuan, ez dakit Elkanori buruz ezer. Eta orduan, da pertsona bat, handagoena, beste, irtenbide hoberik ez daukalako, ezta? Eta nik, begiratu ditudan beste personaje asko beholakoa daude espedizioan gehienak, ezta? Baude mutiko batzu 13 urtekoa, 14 urtekoa, 15 urtea, pajea, grumetea, eta badago bat oso xelebrea, esaten du bidea amaitu eta gero interrogatzen da, berak ez zela ezertaz enteratu, ez zuela ezer jakin nahi ezertaz. Parku barruan gelditu zela eta zuela ezer jakin nahi. Da, orduan, niretzat, importantea da izaera hori. Zeda gu gehieno bezalakoa. Gizago batzu gara, nire ustez tokatu zaigun gizartean. Ze gure gizartean, ez dugu guk aukeratu, daukagu errege txotxolo bat hor gainean, daukagu ejertzitoa, daukagu sistema bankario erraldoi bat, daukagu guarda zibila, supuestamente, demokraziaren sasoian, supuestamente guk aukeratu ditugu. Eta nire ustez gu gara sistema guzti horren biktimak, eta nire ustez kapare autokonsientzia horren ordez, gaur egun ere kapare sentitzen da, pentsatzen dugu personaje librea garela eta aukeratzen dugula, eta hori, zer aukeratzen dugu, eroskira sartu, eta bata eta bestea, edo aukera oso gutxi daukagu. Nazionalia ezin dugu aukeratu. Ni bentsat, bueltatu nahiz da, karneta espainola mandiate, dana daukagu markatu da. Eta nire ustez oso importantea da, nire ustez, konsientzia hartzea, gure erabaki autodeterminazio faltaz, ez? Eta nire bintzat personaje gehienetaz, gehienetan hori azpimarratu nahi dut, ez? Jende hori hor dagoela barkuan sartuta, da ez daukatela inora joateri. Barkuan zerrengo dute, bere burua bota zeretik, eta barkuan sartuta dute, eta gertaerak ez dit, ala da, ez dituzte aukeratzen. Botere handi batzu daude, orain bezala. Hor, personaje benetakoa dira Magallanes, idea hori gero aldatu zena, baina, izan zuena bidaiaren proiektua, dago Cristobal de Haro, bankarien, bankero alemanak 16. mendean, gaur egun bezala. Nork erabakitzen ditu gauza guztiak. Nork ordaintzen dio, país norena da bankuena, hor daude, bankuak, erregea daukagu hor, da botere sistema hori, eta nire ustez, Elkano da beste personaje batu ustutzearena, esatea, hauek ez dira agertu ere egiten irudietan, ez dira inor, nire idea da esatea, gu bezalakoa gara, gu ere ez du aukeratzen, barku batean goaz, eta zirkustantzien arabera mugitzen gara, ez daukagu hori da idea, ez?
Baukagu azken galdera bat eta Enrikillo horrela doaz, baina gero aukera aprobetxatze dute biek, nolabait, mendeku bat edo Baina, errebelazio. bai, biak dira, eske gero historian ematen du gauzak aldatzen dira, oso gauza gutxi aldatzen dira historian, ez? Eta hor daude, bestek sistema bankarioa, zera, monarkia, ejertzito, eta personaje hauek gaur eguneko terrorista tipikoa dira. Ez dago terrorista tipikoak, botere harreman guztiz asimetriko batzutan aurkitzen dira, saiatzen dira eskapatzen, baina, bueno, Jimmy Button, hil zen preso, Inglaterrako zerean, eta beste eskapatu zen, baina, bueno, momentuan eskapatu zen, ez? Baina gaur eguneko zerean, hori izango, harreman, gaur egun ere, botere, globalizazio, botere hartze hori, amaitu gabe dago, eta ni ustez egoera berberean daudez botere harremanen arabera, hola. Hemen utziko dugu, eskerrak emanaz ikusten